egin, hau nire uste da, ongetorri. Dietarik onena, buruaren zat esan nahi dut. Zuk uste etxekuek etorriko liretekela, lehiatzera, Antxo? Nik etxean somatu du jende ausart asko etxean. Zate dute, nik denak asmatzei dut, baina asmatu behar dira hemen. Orduan, animatu eta etorri. Etorri eta erakutsi, eta esate baterako Ibon eta Beñaten moduen etorri eta erakutsi zeonak zarien. Bueno, 5. saioa gure astegarrako anaientzat, Ibon harin esaten da, 8.221 euro. Eskuratuta momentuz. Ondo Beñat, ze moduzko egunak ari dira izaten? Oso onak. Kaletik jendea zinken du, gainetik? Ez, oraindik ez. Gerturatu zaituen norbait interesatuta, jakin da orain aberatsak zaretela. Bueno, lagunak hasi dira pixka desaten. Apaia, bestia. Zeo zerbait beti. Bai, ez da? Ongi etorri, bikote. Asko. Bezalde, Helen eta Ainoa, hortxe borrokan, eta sokatirara heldu eta momentuz beti... Beti kale. Beti kale, bueno. Zinen. Gaurrez, akaso? Gaurrez. Egin duzu prestaketa berez irik edo? Ez. Bueno, ondo legoke, zer dut indarguneak eta bilatzea beti dagoelako ondo, baina gaur ere zortea lagun izatea, faktore asko direlako, animo. Eskerrik asko. Eta gozatu, batez ere. Bai. Mirian eta Eider ongi etorri. Ze modu, zarizkundarrak. Eta nola animatu zarete, Mirian, etortzeko? Pues, solasean, igorri zuten herritarren WhatsAppera mezu bat eta biek animetu gine. Eta animatu zarete. Eider musikazaliek zarete, rockzaliek, trikitisa jo, gitarra bai zure kasuen. Bai. Eta hori guztia erakusteko, humorez, zatozia? Bai. Zen ilusiek zarien erakustera. Bai, arizkunen ez da beste konturik izango orain, Ja. Presio pixka bat ere bai, akaso? Ez. Hala hobe, Neskak, ongi etorri. Eta hau guztia zan da, publikoa ere txalo jotzeko gozez. Bai. Bazera goaz. Aze parean. Kasu honetan, Ibon eta Beñat, ez dago besterik. Mutilek euskerazkoak diruditen hitzekin jolas egingo dugu, baina ez dira euskara. Honek izan bat auka, homofonoak dira. Aukeratu ditugun berbak. Nor doa Maira? Ni. Badu Ibon, hitza, agertzen den hitza, euskarakoaren oso antzekoa berdina dana, hizkuntzarekin, dagokion hizkuntzarekin lotu beharko da. Guazen, denpora. Bat. Persiera. Bai, Ibon. Miru. Japoniera. Osondo. Bat. Ingelesa. Osondo. Ile. Suomiera. Ez. Eki. Grekoa. Osondo Beñat. Gune. Persiera. Hauko Beñat. Ondo, Galdera, nola zuzendu ditugun homofono hauek guztiak orduan, 8, falta izan zaigu, suomieraz Finlandian 8 animalia bada, baina ez 8 hartza baizik. Miru japonieraz ikusi da, miru. Bat, xaguzarra ingelesez noski. Eki esate dute grekoek han adirazteko, hemen eguzkia dena han da beraientzat. Ile polonieraz zenbat da, eta bukatzeko gune persieraz. Masaia, 2 gune dituzte, eta zuek 4 zuzen erantzun da. 40 puntu! Oso ondo! Etzen ariketa erreza, Oso ondo! Baneskak zeuen ganagoaz, azte pare osatzeko prest, nordu Maira? Ni. Hartu lekoa inoa mesedez. Askotan kantu bat belaunaldi batentzat ezaguna dana, gero beste batentzat ezagun egiten da, bertsioak sortzen direlako, eta horrela doa, etengabeko transmisioa, ezta? Bueno, horrekin egingo dugu jolas, bertso kanta eta doinuak, eta zahar berritu dituzten artistak bestaldien. Guazen, Ainoa, denpora. Gizon arruntaren koplak. Mikel Urdangarin. Ez. Mendian gora aritza. Negu gorriak. Ez. Gizon arruntaren koplak. Chill Mafia. Osondo. Mendian gora aritza. Dupla. Ez. Kontuz? Eromerian. Erantzun bat?
Zura. Utsa, jartu zaigu. Eta zura, azkena okerra izan da, beraz lau akatsekin punturik ez duzu lortu, kasu honetan transmisio horrek, utxe egin du nolabait, ezta? Batetikan Korroska, Andoni Egaña eta Peñagarikan oren arteko ibilera horiek negu gorriakek ekarri zituelako, Harry Potterren doinua erabili zuen, Bizkaiko bertso txapelketako final hartan, irabazi zuen hartan, agur doinurako Nerea Ibarzabalek, gizon arruntaren koplak, gazte arruntaren koplak bilakatu zituzen txilmafiakoek, Eromerian, Dupla eta Joseba Tapia, Mendian Gora Aritza Mikel Urdangarinek moldatua, eta bukatzeko Haize Hegoa, Zurak egindako moldaketan eta zuek, punturik ez bat ere. Tapia eta Leturia, bai, eh? Leturia ere, bai. Miriam, bai. Egia da, denak elkartu Laukotea, zirerako. hori da. Bai. Miriam Eider, gurutze gramak esatu baterako, gustoko dituzue? Bai. Bai, gurutze gramatan agian agertuko dira zeinu kimikoak. Horrek egingo dugu jolas. Nordu emaira? Eider. Eider, hartu leku emezedez. Elementu kimikoekin egingo dugu jolas, Ibon lehenengo taldien ja eskuak igurtzen bera kimikaria dalako, baina ez, geu moldatu beharko gara. Hortxe elementu kimikoak eta dagozkien laburdurak. Denpora. P. Fosforoa. Osondo. N. Nitrogenoa. AL. Aluminioa. Osondo, Miriam. F. Fluorra. Na. Sodioa. AG. Zilarra. Osondo. Erto. Eta argi geratu da, Arizkungo aurrek taula periodikoa behar bezala ikasi, eta errepasatzen dutela, Oso fin, lanak beteta, F fluorra, A eta G zilarra osatze dute, Al aluminioaren asera bera hartuta, P fosforoa, Na sodioa, eta N nitrogenoa. 60 puntu! Osondo. Zera bikaina, Argentum aurum, hori, bai, jakitzen genuen guztiok, ezta? Hori da jokoa, urrea eta Bai, zilarra, bai. hori da. Ibon, neuri begire ze Bai, esaten eta, dabil. kontuz, kompetentzia dago Ze eta. dabil. Bueno, Ibon eta Beñat orain isil-isilik. Irizirik ezin da eman hemen egin behar dira imintzioak eta marrazkiak, eta maitxora joango da Ni. Beñat, noski. Lau kontzeptu, ea denak argi adierazteko moduan zaren. Animo Beñat, denbora. Beisbol, zakua. Bero, Olentzero, bale. Ondo, surf, Oso Surfa. ondo. Marrazkiak. ara, zakila, Pentsatzen nuen arazoa nirea zela. Oso ondo. embutidua, txaka, oze goxoa, baina ez da hori. Ondo Beñat. gatza, Oso ondo. Mengazken marrazkia denpora dau. puntuak, baratza, Berriro hasi Beñat, oso ondo. atea, armailua, altzairua, hautsa, Bero? mopa, Autontzia! Ardu leku Beñat. Hautsarentzat ontzi bat egiten egon delako, zinizero bat, bai? Bai, Autontzia, baina... errezaleak ez zarete zuek, ez, bide laburragoa zelako hori, ez da, nolabait zigarro bat hartu eta... Hau zer zan difuntuentzat, agian. Bueno, Nolabait, hortxe, nolabait. ala ere, ederto, 360 puntu hau pazuek. Helen eta Ainoa, zuen markagailua hautsontzi badelako orain, Bai. komeni da puntuak bilatzen astea, Eta imintzioka hortarako, nor hasiko da? Ni. Helene, Bai. ados, bartu lekua, eta badakizue, lau kontzeptu, 2 imintzioka, 2 marrazki bidez, Ainoa Erne, eta bota proposamenak, Hortxe denak, denbora. Eliza. Monja. Apaiza. Oso, Untxia.
Kanguroa. Oso ondo. Ea, marrazten orain. Kamiseta, jertxea, poltsikoa, puntua. Botoiak. Gertu, zer ikusten da hor, Ainhoa? Poltsikoa, Zer dori, Ainhoa? mantxa, Oso ondo. Orbana, bai. Oso ondo. Venga, azken marrazkia. Erromako zubia, zubia, ostadarra, eguzkia, lainoa, paisajea, belarra, Hartuleko Helene, udazkena zen. Bai. Eta, bueno, kontzeptua ez duzu asmatu, baina Helenek kuadro polit bat oparitu digu. Sikiera, denon gozamenerako. Oso ondo neskak 3rekin 60 puntu. Miriam eta Eider. Arizkundik estreinakoz gaur, jarriko dugu bietako bat imintzioka. Eider. Eider, Aupa, Eider. dos, guazen ba. Eta Mirianek, bueno, bien artean osatu beharreko ariketa da noski, baina botazuk ere proposamenak. Hortxe, lau kontzeptuak. Demora. Sugurre, baiazoa. Oso ondo. Kain. Marrazkia orain. Xoria, ahatea, Bero. zisnea, Oso ondo. jaurti, batea, Venga, Bero. makilla. Zer dori? Aldatu. Ondo arizinetan, Ja, marrazkia berriz. Bueno. Zerribet, basurdea, Bero. Zer dori? ez dakit, basurde bat hile. Bota Miriam saiatu. Jatekoa, odolkia, Venga, Bero. xerrikia. Bero. Zer da? Ez Bota? dakit. Urdai azpikoa. Eta xabalina, jaurtiketan be ederto ibili da. Kontzeptuak eta historia nola lotu duen hemen txerri bat, hil eginda, bertatik atera dute urdaiazpikoa hortxe kateatu gara, baina Eider, oso irudimentsu, Oso ondo, 2rekin 40 puntu eskuratu dituzuen eskak. Eta itzeskutura goaz. Maira nor bialduko dugu? Ni. Baina, hartu leku mesedez. Bortxe, bikoteari adierazti beharra, bueno, igual zegoen bizitzako beste kapitulo bat, jakituko Mesedez, orain. mesedez, aprobetxatu, Beñat, prest? Bai. Itzeskuturako, guazten denpora. Errusiatik, Putin, kalefaziorako, Gaza, Oso ondo, atakea, defentsa, oso ondo, taberna, jatetxea, oso ondo. kotxea, motoa, motorra, aparkalekua, Bi, segidan. eskutitza, gutuna, musa, enbido, laukizuzena, tapetea, papera, karta, Oso ondo, Kain. enborra, zuaitza, materiala, egurra. zura zen. Oso ondo, baina Zura zelako. Baina gainontzean oso ondo. Bueno, eta beste atal bat modura, jakin dugu Ibon eta Beñat musean ere aritzen direla. Edo ez, akaso? Bai. Bai, zaleak zarete. Ba, Uste duro. enbidok aritzeko moduan zaudete hemen behintzat. 80 puntu lortuta, Oso ondo. Oso ondo. Helene eta Ainhoa zigara puntua pilatzen eta horretan jarraitu beharko dugu. Nor doa Maira? Helene. Helene hartu lekue. Hitz eskutuak, zeuen zain. Ian oraino, iristen garen, banaka gakoak eskainita, prest? Denpora. Zeruan, Odeia, pertsona, Jesus,
Zientzia. Izarrak. Pertsona. Astronauta. Oh, Bidaia. Furgoneta. Maleta. Oporrak. Materiala. Alau. Ekipajea zen. Hortzak. Ahoa. Medikua. Dentista. Oso ondo. Beldurra. Gaua. Haundia. Fobia. Alau. Munstroa zen. Asko. Jesus. Bit segidan esan da. Leku, Eta Jesus protagonista. bidaia polita zen, ze azken kontzeptua erligioa zen. Eta zeruan, Jesus, antxe persona bat, zuei begira, zuen zaindari, eta banatu dizkizue 40 puntu. Ba, oso ondo. Jainkoari eskerrak. Zu, San Pedro, dana eta oso orzu. Barrila hori guztia. Ainoa barreka hau. Ba, oso ondo, hitz eskutura goaz. Miriam Eider, nordua? Ni. Hartu leku Miriam mesedez. Eta hortxe banaka kontuz, bi hitz elkarren segidan ez esatearekin, txanda pasa egiteko aukera trabatuzkero, eta hortxe, agertuko da lehenengoa, guazen denpara. Paso. Sukaldatu. Sukaldaria. Nola. Sukaldea. Laguntza. Ezakit, baso. Paso. Errespeta zen, Paso. zientzia zen, Autoa. Gurpila. Fite. Abiadura. Polizia. Kontrola. Flash. Radarra. oso ondo. No. Paso. Gozea, Karratua. Etxea. Triangelua. Errektanguloa. Paso, aldatu. angelua zen, Zientzia. Filosofia. fikzioa, Miriam Eider, hartu lekuen, Miriam. Bai, bueno, inguruan radarrak bai, sikiera, Bai. hori argi geratu delako, flash eta guzti, eta gure radarrak hemen 20 puntu harrapatu ditu. No. Markagailuetan begiratuko dugu, eta Ibonek eta Beñatek 180 puntu eskuratu dituzte momentura arte, Helenek eta Ainoak 100 eta Mirianek eta Eiderrek 120. Eta filosofia aipatu da hemen, esaldi filosofiko bat jarraian ilazki, izena duen guztia da. Bai, ados. Solita, izenik gabe nolabait ez deusagoa delako edo... Ados, izenak ikusgarri egiten zaitu. Horregatik, jendeak, personei ez ezik, inguruan dituzen elementu, objektu, ondasunei ere izena jartzen diziete. Duela gutxi, ikusi nuen autokarabana bat esaterako, izena ere bazuena. Lotzabako! Hori autokarabanaren izena bera, jabeek erabakizutelako, hori autokarabana bat baino gehiago ere bazela eurentzat, eta esan zuten, izan dugu Lotzabako modura. Jendeak etxean izango ditu horrelakoak, aspiragailuak edo xurgagailuak ere izendatzen ditu jendeak, sukaldeko tresnak. Erronka luzatu nahi dizuegu, mil luzetik, horrelako izendegirik izango bazenute, etxean alako elementuak eta izendatuta izango bazen dituzte, partekatu horiek eta euren izenak, sare sozialen bitartez, bidali guri, eta erakutsiko ditugu hemen. Oso ondo, oso lurtiar geratu zara. Bai, ez da? Izendapenak eta feminismotik bilen nahilako bai izendatuta dagoela. Asko zerrezau hau, Lotxabako, Hori da. ze egingo dute autokaraban horretan. Auskalo. Triboren berbatoz. Bakoitzarentzat panel bat hasteko baina kontuz, erreboteak daudelako eta hemen guztiek arrantza dezaketelako puntuak. Ibon Beñat zeuekin hasi, Ibon, zeugaz, badator lehenengoa denpora. Erraz, aize, mailabian. Tinket. Erraz, aize, mailabian. Astaka. Bende. Helene, Erraz, aize, mailabian. Bende. Ergela, marginan. Astakapela. Lokuluska, sakanan. Koskada. Guztiz, zera bat, iparraldean. Tinket. Oinazea, lapurdin. Elutxa. Erraz, aize, mailabian. Bende. Ergela, markinan. Elutxa. Miriam, Erraz, aize, Bende. mailabian. Bende. Ergela, markinan. Astakapela. Lokuluska, sakanan. Koskada. Kapena! Ainoak errebotea eman dielako, Miriam eta Eiderri, eta hauek bai, arrantza duta, 20 puntu zuentzat. Elena Ainoa zegoen taula dator,
Helene, zeurekin hasiko naiz. Nervi hoiek, guazen eskak, denpora. Jokaldi maltzurra bastanen. Arte osoa. Jokaldi maltzurra bastanen. Txolokota. Mirian, Jokaldi maltzurra bastanen. Ñaka. Zotina, le artibain. Irrara. Jokaldi maltzurra bastanen. Ñaka. Zotina, le artibain. Erexa. Ibon, Jokaldi maltzurra bastanen. Ñaka. Zotina, le artibain. Txolokota. Arrastoa, lorratza, zuberoan. Erexa. Igurtzi, bergaran. Laskitu. Txorien txioa, eibarren. Harmonia. Ez, jokaldi maltzurra bastanen. Ñaka. Zotina, le artibain. Eta bakarra azkenean, Arte osoa zen kantu hori. bai, eta zenba buelta, panel honekin, gora eta bera, azkenean Ibon eta Beñatentzat, 10 puntu, oso ondo. Eta hirugarren trigoren berbak, hirugarren taula prest daukagu, Mirian Neider zeuekin hasiko gara. Mirian, guazen, denpora. Bihurritu, Elgoibarren. Trukatu. Pertsona geldoa, mendatan. Gelbena. Sorgina, izaban. Lukerikea. Bihurritu, Elgoibarren. Trukatu. Pertsona geldoa, mendatan. Gelbena. Sorgina, izaban. Bidegina. Ergela, Otxagabian. Tentuna. Bihurritu, Elgoibarren. Trukatu. Pertsona geldoa, mendatan. Gelbena. Sorgina, izaban. Bedegina. Ergela, Otxagabian. Lukerikea. Bihurritu, Elgoibarren. Trukatu. Pertsona geldoa, mendatan. Gelbena. Sorgina, izaban. Ergela, Malusana. Eta ez zaretek helbenak izan, ze batera eta bestera ibili gara etengabe, baina azkenean eta berriz ere errebotea mesedetan aprobetxatuta, Ibon eta Beñatek beste 20 puntu. Eta markagailuak onela geratu zaizkigu, Ibonek eta Beñatek 210 puntu eskuratu dituzte, Helenek eta Inoak 100 eta Mirenek eta Iderrek 140. Eta Legazpiarrak esan dugu aldiro sokatirara iritsi, eta etxera gaur sokatirara ere iristerik ez. Zer gertatu da ba? Suerte txarra. Zorte txarra horrek ere jokatzen duelako hemen, zorte txarra izan da ere, gustora aritu zarete sikiera. oso. Bai? Legazpin Karibezar tabernan elkar topatuko dugu akaso noiz bait. Seguru baiet. Eta Miluzen ere bai, nahi duzunean, ados? Eskerrik asko neskak. Esker. Suerte. Bigarren pasera sartuko gana eta bigarren paseari egiteko, bueno Ibon Beñat, 0tik hasiko gara, baina gustora. Bai. Beste egun bat, gurekin Mirian Neider sailkatu gara. 0tik hasteko aukera berria, ondo, pozik? Bai, kontent. Helburua beteta. Hoi da. Bai, aurrera egitea, oso ondo. Eta errutina pixka bat apurtze aldera, definizioetara goaz, azalduko duzu ez zer egin behar den? Ez zuek ondo itezu ez zuen lan hasi. Egin lan. Guk definizioak eman eta eure kontzeptuak asmatu aldela. Txandaka, Ibon eta Beñat, biok prest? Bai. Ea ba, denbora. Altzariak egiteko lehen gai nagusia. Egurra. Ondo, lo egiteko altzaririk aproposena. Oea. Bai, loa hartu ezinik bazabiltza, zenbatuko dituzu. Ardiak. Oso ondo, ur eremu aski handia. Ur eremua. Aintzira. Aintzira, bai. Lantegi edo fabrika bateko nagusia. Lantegian, Bai. Ez zaidatatzen, nagusia zein da? Ugazaba, hori zen, alfabetoaren urrenkeran antolatzen den liburu multzoa. Entziklopedia. Oso ondo, otxoaren familiako ugaztuna, Txakurra. bai, Disneyk sortutako txakurrik famatuena. Pluto. Ondo, matematikako eragiketa mota, Geiketa, kenketa, zatiketa, biderketa. O bat dago hor. Berreketa, erroketa. erroketa bai! Eskerrak bestela Beñat. Egon da, oso ondo. Eta otxoaren ernalkuntza zema zen? Egun baino gutxiago, egun eta... Atzotik ja aztuta. Ai, ez duzu Bai, ez ezta? ikasten Miluzen, Bueno. Bueno, zio zer bai. Sortzirek ino oso ondo, 80 puntu. Mirian Eider, argi geratu da, mekanika. Bai. Aurrena Mirian, Eta gero Eider, txanaka hariko garelako etengabe, alik eta definizio gehien osatzeko. Denbora!
Labean prestatzen den jaki gozoa. Oiaskoa. Gozoa da, baina beste bada. Pastela. Baita ere. Frodo Zorrozabal hobita, haren bila dabil. Eraztuna. Osondo, eraztunak egiteko materiala. Zilarra. Bikain, azterketa gainditzeko egin beharrekoa. Azterketa gainditzeko, egin behar da? Zer? Ai, besteran? Ikasi. Hori da. Monarkiarik ez duen gobernu mota. Errepublika. Bikain, urtebetetzetan jasoko duzu. Oparia. Bai, hilea leuntzeko tresna. Orrazia. Bai, joko elektronikoa. Bideojokoa. Bai, mundu osoan zabaldu den informatika sarea. Internet. Bikain, garbitzeko erabilioi den tresna. Garbitzeko? Xaboia. Bai, eta ere, baina... Kuia. Ondo? Zalantzak izan ditu Eiderrek. Azterketa gainditzeko ikasi edo kopiatu, ez dago besterik. Bueno, hortxe, zalantza baina ikasita, ederto Eurepe bai 980 puntu hau pasuek, neska. Hemen bitxia, itzulpena denuen ezagutzen, Frodo Zorrozabal. Erazunen jauneko protagonista. Ez dakit ez horri buruz. Nik ere ez, baina zuek abizen hori, Zorrozabal, bazen egiten, polita, oso bitxia. Berriz ere ikusiko dugu pelikula orduan. Benet, lehenengo aldiz? Hasi naiz, joa, luzea da, Ni hasi bez. Bueno. Osondo, Ibon Beñat, basari ezale? Ez dut inoiz ikusi. Bueno, ba, animo. Eroglifiko zaliek bai, ez da? Hori bai. Eroglifiko zaliek Bai, bai. danok gara. Venga, Ibon Beñat, zegoentzat lehenengo da, denpora. Txikitatik izan nahi nuen, Ologoa. zenbat? Biologoa. Bale. Osondo! Olo bai. Eta bi zeuden. Bi olo eta gona enekenduta goa. Biologoa. Osondo. Igual bera izango da, odei? Ez dut uste. Anaia gaztea, ez? Letretatik junda batxillerren, así que... Bata kimikaria, bestea matematikaria eta bestea letretatik. Bai, faiatu indigu. Galbidean! Odei, guretako azara, Maite zaitugu. Bigarren eroglifikoa, mutilek, denpora. Gatazkalekua. Eguzkia al... Bero al... Ez, zer da? Eguzkia... Ekial... Ekialdea. Alde bada, erantzunen zati? Ekialde... Guztia. Zetan ari da de? Ekialde urbila. Vale, osondo! Eki, eguzkia esateko bestera bat, eki. Lanota alderantziz, al, ekial eta de urbila. Wow. Zegoen, osondo, Ze zahoria polita. zen. Bai, makiltxo hau, ez da? Oso ona eroglifikoa. Uste dut txalo zaparradan merezi duela, eroglifikoa. Hala, ondo? Ekial de urbila. Ondo, bale. Asmatu dugu, gainera. Ia hirugarren asmatzen dugun, denpora. Zenbat gara afaritan? Noka, ira. Noka... Ama noka. Ama, bai? Amarnaka. Ez, ama? Gara farian? Amaika. Amaika. Amaika, osondo. Noka jarriko. Agian uneari noke egingo dio, baina horri ikusten duguna da ama, ika. Izketan, osondo, amaika. Eta zuek irurak asmatuta, 80 puntu. Osondo. Bai. Badazo badukatzen, alde horretara. Hori da. Ion antzere lortzen ditugun puntuak. Neskak, eroglifikoetan ze moduz? Bestienak ondo beti. Bai, eta etxean ere bai. Etxean ere Etxean ere bai. bai, osondo. Bai hemen, sorta dauen, Miriam Eider, azkar, Erantzunak ia lortzen ditugun. Lehenengo eroglifikoa denpora. Rio de Janeiro asko daude. Fabelak. Oso ondo. Fa, nota, be, izkia eta lak. Oso ondo, fabelak. Eta publikoan ere, miresmen oiuak entzun dira. Fabelak. Miriam Eider, bigarren eroglifikoa, denpora. Beroagatik begira, nola nagoen? Izerditan. Izerditan, oso ondo. Izerdia eta kanpaiaktan, izerditan. Bale, izerditan? Momentu Momentuz. Arizkunen arro, Herritarra, ze ondo, eroglifikoetan. Eroglifikoe tan. Kanpai... Ja, den moduan, azaltzen saiatu naiz. Barkatu. Jo, eten dizut. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Nondik zatoz?
P. P bai, nor da? Urki. Urko. Bale, zer gehiago. Urko Ka. ez. Aristi. Bai. Nondik zatoz? Paristik. Paristik. Urko aristik noski, baina aristi behar genuen. Nondik zatoz? Paristik. Oso Eta ondo. haze bi artista, lehen kanpaiarekin eta zoratu naiz, idazki, imaginatu dudalako, batean gu, urte zarra agurtzen eta kanpaikadak ematen, imaginatzen? Ez? Eskatu? Eskatu? Eskatuta dago, ja. 80 puntu zuek! Gogoraraziko dizut zuzenean dala, Zuzenean da! Claro, Ja. zuzenean bertan egon behar zara. Bueno, Hotza pasatzen. hori da. Ez hemen babespien. Baina gero parrandatxo polit bat eta... Urruti dago, orain, zentra gaitezen, Esaldi bihurriak datoz. esaldi bihurriak. Ibon eta Beñat, ea, ondo antolatuta, bokalez ondo osatuta, pista horiek guztiak osatzen ditugun. Denbora. Zazpi. Ez? Usadioak. Ez? Bai? Barkatu, usadioak bai? Zango. Zorte. Zorte txarra. Ez? Dio. Bai? Usadioak Zorte txarra. dio, Zorte txarra. usadioak dio, Uteko. ez, usadioak dio, Gero. Ez? aurretik, usadioak Puskatuz? dio, Bai? puskatuz, Zorte txarra. puskatuz. Usadioak dio puskatuz gero. Zio zerrentzun dugu. Zortearen inguruan eta... Itxuraren bat bai, nola bait? Zeo bai. Baina puntua lortu behar dira, así que... Hori da, Ibonek ze ondo dakin. ea ba, bigarrena. Kendu. Keinu. Keinu. Egiten. Egiten. Dute. Du. Du. Dut. Ezka. Izki. Zeta eta gero. Ze. Ez da ze. Zoko. Bokala. Zo. Ez da zo. Za. Zu. Zuk. Zuk. Egiten baduzu, baina naiz eta. Bueno, Kostatzen ari zaigu gaur. denbora iristea. bukatuta ere. Osatzen Zer? jarritu duzu, Gaueko ordu hauetan kosteita pixka. Esan guri. Baina ari gara. Eta jarraituko dugu. Hirugarrena, denbora. Txikik. Ez? Gaztetan. Ez. Lazkao txikik. Lazkao zion. txikik. Zion. Ez, lazkao Gaztetan. txikik. Lazkao txikik. Sartutakoan. Begiratzen. Hartutakoan. Sarri. Ez? Begiratzen. Ez? Gaztet. Ez. Lazkao txikik zartutakoan, ez? Zion. Zion. Ez zion. Gaztetan. Ez zion. Sarri, begiratzen. Ez zion. Gaztetan bezain Gaztetan bezain sarri begiratzen. Begiratzen. Xelenago behar genuen begiratzen hori. Baina tira, badago informazio pixka bat, Nahaztua akaso, Ondo, zio zer. zerbait bada. Eta azkena, ea zuzen osatzen dugun, bokalak, denbora. Altzon eta. Ez da altzon. Altzan. Altzan. Eta L eta gero beste bokal bat, Alotzan. Aletzan. Alitzan. Alu. Alu ez da? Ala. Eta beste bokal bat, Alaitzen. Alaitzen. Eta maiderren. Eta maiderren. Esanetan. Bera isladan. Bere isladan. Bat. Bere isladan. Nahi dudana naiz. Beti nahi dudana naiz. Bere isladan, beti, nahi dudana naiz. Eta igo sartu. Punturik ez. Galdetu egin behar dugu, zeri buruz ari gara. Zer da, izkutuan, jarri duguna. Ispilua. Ispilua, komodina jokoan, ikus dezagun. Bai! Oso ondo, Ispilua aurreko isladan, beti nahi dudana. Oso ondo. Bale, komodina, Behintzat. behintzat. Egoten Zer? zarete orain, mi luzen zakua irabazi duzuenetik, ispiluari begira, zanez, ni naiz. Zakuaren jabe, ez? Ez geha harrotu. Ez zarete harrotu. Bueno, hoi uste du. Ondo, baina ederra bestak beste lazkao txikik zahartutakoan ez ziola begiratzen, gaztetan bezain sarri, esate baterako. Oso bertxe politak, ez, noski. Sí, emperatriz epes. Ez da ere, Miriam Eider, zuek ispilu aurrean begiratu zaleak. Ez. Bueno, orain, pantailara begira erne, eta esaldiak antolatzera. Ados, lehenbizikoaren txanda, denbora. Oskorri. Oskorri, Egindako. ez, oskorri. Oskorri taldeak Taldeak. da, egindako testamentu. Egindako testamenturik Ezagunena. ezagunena. Osatu? Oskorri taldeak egindako testamenturik ezagunena da. Da, hori da. Zena bota izagun? Bai. Zuek bota izango zen, Ikusi Miriam, Naiz osatzie, venga, hasiera. Eta denbora daukat. Eta Oso gozatuko ondo. dut, gainera. Oso ondo. Ba, jarrai gozatzen. Bokalekin orain, denbora. Ez da Ar. ez da Or. Orman, Orman, gora eskalatu gora, nahi eskalatu baduzu, nahi baduzu,
Onta. O, Jar dezakezu. Oinetan, oinetan, jar jar, dezakezu. Oso ondo. primeran. Zai, patxaga, oso ondo. Bai, Barik, oso ondo. Miriam Eider, hirugarrenerako prest. Denbora. Zazpi, Ez, Ez omen. ez. frogatu ezarren, Frogatu ez. omen Frogatu ez. den arren, arren, zazpi zazpi, bizi bizi, izaten ditu. Izaten, Omen ditu. omen ditu. Oso ondo. Ondo, hitz guztiak erabiltzea, importantea. Ari dira, 3-3 neskak, eta oso ondo, lasai, bale. Osatuko dugu laukoa? Goazen ba, denbora. Hasi, bokal batekin. Auta. Autoa, Autoa. latxa nahi Aurretik baduzu, bokal bat. Autoa. altxa nahi Altxa, baduzu, nahi baduzu. horren Ez da, haren laguntza eskertuko duzu. eskertuko duzu, ba. Lautik lau, zoragarri, Oso ondo. puntu, Miriam Eider zuen markagailura, eta arrastoak. Oskorri taldeak egindako testamenturik ezagunena da, orman gora eskalatu nahi baduzu oinetan jardezakezu, frogatu ezten arren zazpi bizi omen ditu, auto altxa nahi baduzu, haren laguntza eskertuko duzu. Zer da? Katua. Katua. Ikus dezagun. Oso ondo! Eta komodina! Ederto! Eta Beñatek barre pixka bat egin du. Itzonekin gabiltza Bai, ez da? egunero. Katuak oso presente, Bai. bain? Eta ikustagun markagailuetan. Ibonek eta Beñatek 170 puntu, Mirianek eta Eiderrek 300! Eta komodin bada! Hori da! Eta adi, bestak beste puntu asko bilduta, 270 puntu horiek izango direlako jokoan jarriko ditugunak. Ia ze talderentzat izango diren. Bueno, aspaldiko partez. Ibon Beñat, zebekin hasiko gara. Beraz, danok prest, sokatirara goaz. Aspaldiko partez, atzetik. Eta erantzuteko prest, noski. Denpora. Nola du izena Ipar Euskal Herriaren berri ETBn ematen duen albistegiak? Paso. Iparralderen orena. Zein da reggae musikaren erregea? Bob Marley. Ondo. Miriam Eider, zeinek erantzuko dizkit, galderak? Oso ondo. Miriam, prest? Bai. Denpora. Bizkaiko zein herritan egiten da barraskilorik indartsuena bilatzeko lehia? Paso. Rafa Garanen. Zein jai dira ezagunak lantzen? Inauteriak. Oso ondo. Damiel Otxin eta pertsonaiak. Ondo, garaiz iritsi da erantzun zuzen hori. 1 segundo oraindik ere, denbora asko da. Ibon eta Beñat, komeni puntuak arrantzatzen hastea. Komodina ere hor dagoela jakinda. Guazten, denpora. Zenbat urte bete ditu aurten Tinderrek? 5. 10. Zein da emakumezkoetan 2022ko Kontxako irabazlea? Orio. Oso ondo. Miriam Eider, zen gana goaz. Denpora. Nork idatzi zuen La Rosaren izena, eleberria? Paso. Humberto Ekok. Esaera zarraren arabera, zer ez du harrapatzen bustitzeko beldur denak? Euriak. Arraina. Zein iritakoa da Katixa Agirre idazlea? Gasteiz. Oso ondo. Ikain. Aipatzen da, Sarta ezenak arrainik ez zuela harrapatzen. Zuek arrain gehiegi ere ez dituzue galdu. Eutxi ez zue puntuei, orain alde nabarmena dago. 186 alde batean, 284 bestean. Ibon Beñat, eutxi goiari. Denpora. Zein herrialdetan dago munduko arto laberintorik handiena? Komodina. Estatu Batuetan. Oso ondo. Komodin erabili dugu. Eta erabilita, dagoeneko agortuta aukera hori. Miriam eta Eiderrek badaukate bat. Ogan izan, erabiltzeko dagoela hori ere. Errenta nabarmena orain. Aprobetxatu hori. Neskak, denpora. Maira ateratzen dira, ez dira jaten eta edaten, bai ordea ebaki eta banatzen, zer dira? Paso. Kartak, zein da Txileko moneta ofiziala? Paso. Pesoa, kantaren arabera Ameriketara zentimorik gabe joan zena, zenbat milioiekin itzuli zen? Bort. Oso ondo. 5 milioien jabe itzuli zelako. Aurre dizoaze, baina puntu sorta ederra galduta. Eta gogoraraziko dugu, komeni, paso egitekotan,
azkarrago egitea, puntu gutxiago galtze aldera. Markagailuak oso berdinduta orain, 234, 236, Ibon eta Beñat, eutxi horri. Denpora, zein Tolosarrek utzi dio tenislari profesionalizateari 2022an? Paso. Lara Arruabarrena, nola du izena itsasontzien aurrealdeak? Proa. Branka, Gipuzkoako zein herritakoa da Iñasi Lasa tiktokerra? Azpeiti. Segura, zein animalia zen Txomin Artolaren kantuko txuriko? Untxia. Txakurra, nola du izena Baztango irratikateak? Paso. Zorrosi, nola du izena lana bilatzeko erabiltzen den sare sozialak? LinkedIn. Osondo. Eta lanak, Lanak, bai. azken erronda honetan izandakoak, 89 puntuk ies egin dizuetelako, eta gustora hartu dituzten Mirianek eta Aiderrek 20 segundo faltan, komodinaren jabe, aldean nabarmena. Neskak, denpora. Zer esan nahi dute euskarazko ELB siglek? Komodin. Euskal Legebiltzarra. Oso ondo erabilia, komodin hori, 15 segundo faltan, eta puntu askorik galdu gabe, Ibon eta Beñatentzat lanak orain. Denpora. Zenbat karaktere ezar daitezke Twitterreko txio batean? 1000. 280. Bizkaiko zein herritan jaiozten Jon Ram, golf jokalaria. Bakio. Barrikan, nola du izena Irungo Kultur Zentroak? Paso. Amaia, zein ogibide du? Denbora! Eta sokatiran! Azkenean anaiak erori direla gaur, Ibon eta Beñatek 113 puntu, Mirian eta Aiderrek 357. Ibon, Beñat, gaur ez egin sokatiran, puntuak zegoen gana ekarri, aldean dia zegoen bebai, eh? Bai. Bueno, ze moduz, Ibon Beñat, arraroa, finalera ez elkatzea, baina ze modu joan da? Ondo. Urrengoan jarraitzeu, así que... Jokoaren parte dago, ere? Hori da, ze pozik geube, urrengoan hemen txegongo zarielako. Haupa mutilek. Urren arte. Gure arizkundarrak, honen bestez, gaur saiora iritsi eta finaleraino ere, bai. Beho dizuela, Mirian Aider, pozik ez da? Bai, arras. Eta sekulako saioa eginda, 357 puntu pilatu dituzue, hoiek euro bilakatuta zuentzako dira dagoeneko, hoiek irabazita, eta irabazitako hori handitzeko aukera zakuarekin, zakuan gaur jokoan, 1.427 euro. Oso ondo. Mirian Aider, argi dago, abentura zaleak zaretela, miluzera etorri zarete. Abentura apur bat egingo dugu gaur, espeleologia apur bat egingo dugu. Bueno, ez dakigu, kobazuloak bai. Bisitatuko ditugu, bazari ezaliek. Bueno. Aiderrek zio zer, dino, 3 koba bisitatuko ditugu gaur, kontzeptuak lotura izango dute, ea sortea dagoen, zakuaren bilagoaz. Euskal Herriko kobekin jolastuko gara esan bezala eteremuak, postalagua, harrikrutz eta mendukilo. Egon da, lekuren baten? Mendukilon bai. Mendukilon egon da oso ondo. Euskal Herrian dauden 3 koba bisitatuko ditugu. Koba horiekin lotura duten kontzeptu ezberdinak azalduko dira, eta zuek 3 koba hauetako batean kokatu beharko dituzue bat ezagututa, ea errazagoan bidaia. Sorte honeskak. Lehenengo kontzeptua. Gipuzkoa. Harrikrutzi zein de? Ez dakit. Mendukilo ez? Eta pozalago ez dakit non dagoen. Harrikrutz. Mehin dugu. Vale. Harrikrutz. Jarrai dezagun. Leize Lehoia. Mendukilo. Mendukilo. Jarri dugu. Urrengo kontzeptua. Estalaktita eszentrikoa. Nik ez dut ideik. Nik ere. Zeinten. Igual zein. Pozalagua nahi. Pozalagua. Postalaguara, bialdu dugu. Urrengo kontzeptua. Artzain zulo. Mendukilo igual. Bai ez. Mendukilo.
Mendukilon, jarriko dugu. Urrengoa. 1957. Data bat. Ez dakit igual zein duen. Pozalagua berriz ere. Ez dakit, pozalagua. Urtea da, Pozalaguan jarri dugu 1957. Ez dut ideik ere. Versalles. Ni patoko noke pozalagua. Bai, pozalagua. Pozalaguara. Bialdu dugu kontzeptu hori, bakarra falta zaigu. Ukuilua. Ez. Ukuilua mendukilon bada, ez. Osa, Rikrut. Rikrut, bai. Eta Rikutzen jarri dugu kuilua. Zemuz neskak? Gaizki. Bat ezagutzen zenuten? Mendukilo? Bai. Bai. Bartzain zulo mendukilon jarri dugu. Eta ja zuzena den, ikus dezagun. Bai? Osondo? Bai, hain zuzen alaxe esaten diotelako, sarreran dagoen gelari, artzain zuloa. Arrikrutz Gipuzkoan jarri dugu. Bai? Bai. Gipuzkoan, eta zehazki, Oñatin. Bizkaian bestea, Nafarroan hirugarrena. Versalles, Pozalaguan. Zuzena da? Osondo? Hala esaten diote Pozalaguako geletako bati, estalaktitek duten edertasunagatik, Versalles, esaten diote. 1957 urtean aurkitu zuten koba hau. Pozalagua? Bai? Osondo, trukakia dator. Lau kontzeptu asmatuta, trukakiarekin baten bat. Lekuz, aldatzeko aukera. Eskaintzen dugu. Nik enuke aldatu. Ez dagoen esku aukeratu edo ez? Erabili edo ez? Ez du aldatuko. Ez duzu erabiliko? Ez. Ez duzu aldatuko ezer? Damutu barik, eider. Badezpada, kendu egingo dugu trukakia. Estalaktita eszentrikoa, Pozalaguan zer dalata? Ez dakigu. Ez dakigu. Non baitere kokatu biharra zelako. Estalaktita eszentrikoa, Pozalaguan ikus aldaiteke? Bai. Norabide guztietan azten diren estalaktitak dira hauek. Zugarri ederra. Geologoen arabera munduko pilaketarik handiena dago Pozalaguan bertan. Ezaguna, Pozalaguako kobazuloa besteak beste munduko estalaktita eszentriko ikusgarrienetakoa dagoelako bertan. Zoragarria kobazuloa. Ukuilua eta leize lehoia. Mendukilo ezagutzen duzue. Leize lehoia bertan jarri duzue. Zio zegaitik? Ez generi sonatzen zate, baina ez dakit seguro. Bortxe, akordu hori leize lehoia mendukilon zegoela. Zuzen alda? Ez! Arrikrutzen eta ukuilua bai! Aldatuta! Lastima! Eta ibili gara kobazulo baten eta bestean aldauta, baina azkenean miluzeko kobazulotik 357 euro atera dituzue sikera. Oso ondo! Neska